Otsaileko udalbatzari hasiera emango xau, eta gai zerrendan dauden puntuak aipatu horretikan, ongi etorri, otxuria hartu beharko dugu, bertan zaudeten danoi, baina etxietatik jarraitzen ari izaten danoi ere bai, ezta? Hau da, bigarren udalbatza da, streaming bidez emititzen da igana, 212 ikustaldi izan ditu Urtarrileko udalbatzak. Lagun batek esan ziren bezala, errixak zuenek izango ja, bueno, errixak guriak izan dare beste 200 izango liak ez da numero txarra, baina, bueno, bintzat, ez da hemen kompetizio kontu bat, baina orain artean udalbatzan egon izan diazen, publikoan egon diazen 3-4 lagunetatik arutzo aiatzen gala bentzat aldegu izan, ez da, eta hori, bueno, iruditzen zate berri oso nadala. Hori izan da, gai zerrendan gogoratuko dugu zeintzu puntu dakauzen, eta gaur eukiko dugu Urtarrilaren 28ko udalbatzaren osoko bilkuran akta, ondoren udaleko erabaki eta kudeaketaren berri emango dugu Urtarrilean izandakoak, 3. puntuan lanbidek antolatuta sustatutako enplegu planaren gestiorako hitzarmena proposatuko dugu. 4. puntuan 2021 urterako aurrekontua izango dugu, hizketagai. 5. puntuan udalaren 2021 ekitaldirako plantilla organikoa. 6. puntuan 2021 ekitaldirako udalaren lanpostu zerrenda. 7. erregu galdere eta pasaurretik martxuak 8 adierazpena hartuko dugu izpide. Ondoren, plenua amaitzeko erregu galderak izango dira. Hori esan da, mahai gainean ipintzen dugu udalbatzaren Urtarrilaren 28ko udalbatzaren ohiko osoko bilkuraren akta. Zehoz ikusi badazue, argitxu biharra, zuzendu biharra, orduan, onartuta gehatzen da, akta hori. Ondoren, dakauz, Urtarrilean eman dian alkate, hirigintza eta ongizate alorretako ebazpenak. Alkate ebazpenetan, zehose, galderaik edo hirigintzakoetan eta ongizate, bai. Galdera, Urtarrileko lehenguan, hirigintzakoan goiko arba, eremu urbanizazioaren amaiera bermatzeko jarritako bermea ez bueltatzea. Bai. Kasualidadez jakin, badakigu oin edo... Bai, hor, bakizue, urbanizazio lanak eta etxen dianean, etxiek eta erikitzen dianean, batetik handia eraikuntzak eurak, eta gero urbanizazio izaten da, ezta? Eta urbanizazioei amaiera ematentzako akta baten bitxartez, etxen da ikuskapen bat, inbiarreko gauzak ondo indian ikusteko, eta itxuraz akatz batzuk egon dia, baina aste hontako kontua da, ja amaitziar ari dela. Akatz batzuk topatu zian, faroletan, detaile batzuk, bina horrek zuzentzeko agindu eman zen, eta onbidian datorren asteak hori ja amaitxutagoa. Erki, eta ongi izateko ebazpenak, amaitzeko. Erki. Udal kudeaketaren inguruan, hasiko naiz aspalditxik handatorren kontu batekin, kostako bidian
jarri nahi den eta jartzen ari gean komunan inguruan, esan jau obrak aurreri guzti joazela, eta itxura danez datorren hastian ja ekarriko deuela ja komunen kaxeti esan daigun, eta bueno, baina hartu dola, ematen deu bukaera hartzeko erritmua. Hor euki deu foso septikua eta horlako gauza batzuekin, baimen batzuekin da luzatu intzaku, baina ja ematen deu ja abantzadi hartu dola eta datozen hastietan pentsatzen deu ja martxan ipintzeko aukeria eukiko deula, eta hori ere ematu berri hona dela, abere ondo amaitzen den, ondo bide dauta do, baina amaitxu miarko da. Bestetik, aurreko udal batzetan komentau izan deu, bendukoan eta urtarrilikoan ere bai, mijoan inguruan ura agentziak inon ginala, eta ura agentziak ere adierazi zigula, pixkat 2021 urtean ekintza batzuk nahi zituela burutu gai horren inguruan, batetikan saneamenduaren proiektuaren idazketan, hori uste komentatu gendula azkenengo ja konkursoa atea dela lan hori, eta bestetik astirekin hitzarmen bat etxekua zala adierazi ziguten, eta efektibamente aste hontan eukideu astirekin lehenengo bilera bat agertzeko, astik agertu digu, zindan pixkat euren egitasmua, eta urtean ziarreko planteamendu entziguten, ematen dugu 2021 mintzat aurrekusi bezala emango diala pausuak, ezta? Urtean ziar hori lanketa bat inbiarkoa, kolaborazio eskatu ziguten, azkenian udala dalako tokiko erakundia, eta gu ondo erabili, ondo ulertute itza, udala erabili nahi gaituzte, inguru horretara errazoa jatzeko, eta bitartekari, eta laguntzeko, ezta? Eta horrean, alde horretatik ere posik, ura agentziarekin ikusten dugulako, pixkat agendan ipini dugula mijoaren gaixa, eta ze bidetzen den honek 2021 urtean. 2021 urteak balioko deu planifikatzeko gero etorriko dana, eta bere hor agendan egoten jarraitzen dugun. Bestetik, aipatu baitare, pixka denboran ziar ordenatuta, hezkuntzako sailburu ordeakin egon ginala akuakultura eskolan inguruan hizketan, eta handik ere berri onak etorri zaku zen, esanaz akuakultura eskolantzako, akuakultura eskolako obrak proiektua eta obrak bisak 2021an hastia aurreikusten duela, ikusten dugun obra horrek hasten, baina, bintzate nahiko erabakitza dauela akuakultura eskola, eta iruditzen gogoratu behar dugula Kantauri kostalde osoan eskola bakarra da hau, hezkuntza sailak egonkortu nahi doala eta horren aldeko apostua nahi doala eta, milioi terdi edo olako bateko inbertsio bat aurreikusten duela etxia, ezta? Esan deten bezala, obrak ikusten ditugun. Esatia bada, ikusten duen. Bestetik, hau ere, hurrengo gai bisak ere nik uste danok ezautzen ditugula, baina Foru Aldundian Urazamendi kauzuan dano dakigu, kostako bidea konpondu zen, aiatzen geha mutrikutikan junda ondarbeltzea, eta gero ondarbeltzetikan zubira arte hor gehatzen da zati bat pendiente, esan digun, eta Foru Aldundiko errepide zailak indeu proiektu bat, hor pasarela bat ere ikitzeko, eta hori ere berri ona, hori ere postutzeko berrixa, eta
gogoratu behar du puntu hontan, udalak, Debako eta Mutrikuko udalak bisak, ez du aixoko plana martxan ipintzeko eta hori idazteko arduri hartu behar dula, eta horren aditxik esan, datorren hastian dakaula bilera bat, hor udalbixon arteko hitzarmen bate planteatzeko, pentsatzen dut plenoaino etorri beharko dela, eta aiatuko da, hori horren ejekuzioan azteko, ezta. Denborak luzio izango dira plan berezia txianak, eta bitxartien pasadela hori kontemplatzia, eta diputazioak hori kontemplatzia, herrirako, bai guretzat, bai debarrentzat noski, berri ona da. Eta horrekin batea, eta inguru berian segituz, Debako zubixare, juntzan hastian nintzen aurkezpena, zubixa berredaikitzeko proiektuana, esleipena egin da, eta hilabeteko epian, martxuan ziar, obria azteko asmotan dira. Obria 11 hilabetez edo luzatuko da, aurreikuspenetan beti ere, eta bitxarte hortan, egongo dira berriz ere eragozpenak eta gauzak, eta hor, auzotarrei sortzentzakuen eragozpenetan eta udalak, bai Debako, bai Mutrikuko udalak, horren beharko geha, egonlik ezen arazuai aldegun neurrexen mintzat, erantzuna ematen laguntzeko. Lehenu ere badoz esperientziak eta gai pixkate gaitza izangoa, baina hori da gure obligazioa, ezta. Eta amaitzeko, gero ere gaurko gaixare ekonomia da eta agertuko zaku berriz, baina iruditzen berri ona dela, udalarentzako diru iturri importantiena dan fondo forala, udalen finantzaketarako foru funtsa edo fondo forala, diputazioak udalei ematen dizuen ekarpenetan, ukideu 2020 urteko likidazio intzanean, rekaudazioa uste baino, edo aurreikuspenetan uste izan zana baino hobetu juntzan, eta 204.000 euroko ekarpen gehigarri bat jasoko dugu udalak. Eta hori noski, hori ere berri hona da, bi zentzutan. Batetik, udalantzako diru hori etortzia dudagabe ona dalako, eta bestetik erakusten digulako Gipuzkoako ekonomisa hobetzen nahi dela, eta Gipuzkoako ekonomisa hobetzen ari da neurrixan, udalen finantzaketa, eta geuri ere bain noski, hobetu joangoa. Horrean berri ona bi zentzutan. Horretxek, pixkate hola esatekuak, kontu gehiago ere izango dira, baina, motzian nola esateko, horretxek nakazen. Erki. Hori esan da, urtarrilean izan deun nobedade bat ere izan biharra dakau, ez da kontura hugean, konturatuko inantanok ere, haizea egaina zinegotziak, ukoin bihar izan dio zinegotzi karguai, bere lan egoerak ala eskatu diolako, eta horrean gaur ja ukori idazkaritzan aurkeztu zuan, gaur udalbatza jakinan gainean ipintzen da, eta bi hartik aurrea hasiko gea tramitatzen haizea egaina zinegotziaren ordezkapena. Horrean hori gauzak ondo, prestatu biharran dokumentazioa prestatuko da, bisalduko da Madrid, ez da, Joseba? Eta Madrid-txikan kredentzial berrizek eta jatzi janean, urrengo zinegotzia etorrikoa eta kargu hartzukeu eta abentura hontan hasiko da. Horren, aktan jasutzea gustatuko litzaidake, mai honen edo alkate honen mintzat eskerrona, haizeari, bere isa 2 urte hauetan, egindako lana, dedikazioa eta ipinitzako goguei, ezta?
eta txalo hori zuretzat eizea, behira baldin bazoz. Erki, eskerrik asko inigo, Erki. Bueno, hirugarren puntuan, sartzen bagea, aipatu duten moduan, azken urteetan, ja dagoeneko ez da izan bat urte izango dian, baina azken urteetan lanbidek, Euskal Enplegu Zerbitzuak, diruz laguntzen ditu programa batzuk enplegua sustatzeko eta horren baitxan eskualdeko udalok etxen ditugun kontratazioak, lanbidekin batea etxen ditugun kontratazioak gestionatzeko, kudeatzeko, hitzarmen bat etxen dugu, Elgoibarko udalai gure eskuordetza emateko eta Elgoibarko udalak egiteko kudeaketa danon izenian. Urteroko hitzarmena da hitzarmen estandarra esan daigun, ez daka beste zaik, eta beste gabe, hoxe ontzat eman bieu, eta beste gabe komunikatu, gure eskuordetza eman Elgoibarko udalai. Horren inguruan, hori urtero etxendan hori da. Beraz, hitzarmena lanbideren enplegu zerbitzuan enplegu plana gestionatzeko Elgoibarri eskuordetza emateko aldeko bozkak. Beraz, hau batez, onartuta gatzen da, Joseba. Eta laugarren puntuan sartuko da, 2021 ekitaldiko aurre kontuarekin hasiko da. Piskatura, eranget. Bueno, 2021 ekitaldi xai begira jarrentza, lehenengo usten baia zue, nahi dut pixkate atzea behiratu, eta 2008ko martxoan 12raino nahi detaiatu, orduan hasi zalako, gaur egun bizi dugun egoera latzonen abia puntua, ez? Ordutik handator. Ez dut urte osua, zehatmeatze, beste 12ek ere joko ligukete, baina bai iruditzen zat, kontutxo batzuk nahi neukez aipatu, gaurko momentua pixkat hobeto ulertzeko edo gaurko egunea aiatzeko, eta horren nahi dut esan, urte oso zaila izan da, danontzat, erakundiarentzat, gobernu taldeantzat, oposizioantzat, eta herritxarrentzat, ez da, danontzat. Gu erakunde bezala eta erakundetik hizketan nahi geanez, pixkat baldintzatuta eduki dugu gure jarduna, eta baldintzatze hori asko laburtuta, baina pixkate adibide batzuk ipintziarren, sarrera gutxiago eukitziak asko baldintzatu gaitu, batetikan fondo foralan, lehen esan dut ez da, fondo forala da guretzat iturri nagusia, guretzat eta udal guztientzat, eta hor Gipuzkoan dirubilketa, rakaudazioa, nola, itxialdiko 3 hilabetetan haura katastrofikoa zela izan zen, horrek bere eragin zuzen aukidu udalentzako, ez da. Bestetik, lehen esan deten bezala, gaizki erakundiak ez bakarrik, pertsonak ere gaizki pasatu deue, negozioak ere gaizki pasatu deue, eta hor, hainbat obari eta hainbat tasa kobratu gabe gehatu da udala, eta horrek ere ukideu, pixkate ondorixu edo reperkusio bat, sarrerak, txikixauak izateko, ez da. Eta bestetik, gastuak gehitxu india. Gastuak izan dira pixkat, ustegabeko gastuak ere izan dira, batetik COVID-ai begirako erosketak ugaritxu indialako, garbitxasun kontuak ere ugaritxu indialako, diru laguntzak, espero gabeko diru laguntzak ere eman biharra egondalako, eta horrek, ipini gaitxu egoera ezoizko baten, ez da. Egoera horrek
eraman gaitu beldur baten bizitzea. Beldurra, eta beldurra nik esango nuke danona izan dela, bakoitzak bere esparruan eduki du beldur hori, eta gobernu arduretan egon gehan aldetik, eta niri pixkat, nagoan tokizan egon da, beldur hori izan da pixkat, handixeua, perspektiba osua ikustezunean beldurrak handitzu itxen dialako, ezta? Beldurra izan da, eskuetatik jutia aurrekontua, sarrerak eta gastuen balantzia ez kontrolatzia, eta esango neuke, asteroko zaintza egin degula, alde horretatik, eta batzuetan batea jun, bestea jun, baina, iruditzen zate modu egokixan eraman degula, eta lehen esan dut sarrerak gitxio, gastuak geixo, baina zorionez, zoritxarrez. Baina ondetu horri da baitxare, hainbat gastu egin ezin izana. Askotan esaten dugun, ez da, gastuak muturraino eramaten baditzugu, eta sarrerak bajatzen baia, hor desoreka bat sortzen da, eta zorionez, horretxio esan dut, adibidez horreten, baten batek txetik esan da, zate honek, baina malenik ezotiak adibidez, edo jairik ezotia, utzi dugu diru bat, koltsoi batez, zoritxarrez esan dut, baina ala izan da, errealidadia hori izan da, eta hori bilia, ez da, batetik gaztau ez dana, bestetik gaztatu dana, urte osoko zaintza baten ongea, kanpote izetozkigun aholkuak zian eguneko 20 murrizteko aurrekontua, gero hori hobetu zen eta 24 bajatu zen gomendio hori, eta urtebea bukatutakoan eguneko 8 bajatu zen zehazta, galera hori, fondo foralan galera bintzat. Eta horrean, urte osoko zaintza horrek eraman gaitu aurrekontua, esango neuke, duintasunez eramatea, eta ez duintasunez eramatea, ondo, bintzat, balantze mailan ondo eramatea. Gero, kritikia etorri lehike, baina, hau da nahin gabe lagazuelako, joder, hori ere etorri lehike. Baina, gaur, ekonomiakin nabilizketan, eta 2020 urtean nola matxuko dan, likidazioak emango badigu ere, hori martxuan bukaeran etorrekoa, likidazioa, baina, gaur goizeko datuei begiratuta, sarrerak eta gastuen arteko balantzia egin da, aurreikuspena da positiboan amaitzia. Helburu ez da izan behar positiboan amaitzia, baina aurten, bai. 2020 urtea izan zeikenakin, amaitzuko dugun numeruetan aurreikuspena beti ere. Iruditzen zat, notizia hona dela, besteak beste, datozen urtietako lagunduko digulako horrek ere, ezta? Eta sartu gehan urtian, 2021an ere, pentsatzen dugu, aprobetxatzen dut esateko, bixar mutrikun positiboik ematen ezpada, zeron sartuko, Horrean, egoeria hobetzen baldin badigu ere, ez dakigu etorkizunak zekarriko digun, eta prestatuta egon beharreko gea, gauzak okertzen badia eta txarrea baldin batoz, dana ez dela gorak ez da, berak ere junlik ezela gauzak. Espero da igun ezetz, baina hori ere kontemplau beharko benduke. Eta esan deten bezala, urtia positiboan amaitze horretan, esango jazu, ez pelma, beti eskerrak ematen, baina iruditzen zat, merezi duan nahi eskerrak emanen behatzako zela, eta eskerrak partitzen hasitza, nahi dizuete eskerrak eman, batetik gobernu taldekidiai, esan deten bezala urte osoko zaintza horretan eta oreka bat bilatze horretan, badakigulako, gugentzat, martitzeneko batzarretan, badakigu zenbat auska edo zenbat lan egin dugun oreka horren bila. Eskerrak eman nahi du gaitxare oposizioai, askotan esan izan dezu eta ala sentitzu gaitxare, modu ulerkor baten eta jokatu dezuelako, eta gerraik ez da, gerrako arrazoirik ondan, baina, pintzak gerraik ez dezu atea eta errazoin da urti eramatia. Eta eskerrak eman baitxare, batzuetan azarriak eta oten dian arren,
udal langilei, azken baten olako erakunde bat eta olako aurrekontu bat aurrera atatzeko, aurrekontua esaten detenian, izketan ari nahi, sarrerak 7 milioi euro, 7 milioi eta 10 milioi euro, behin-behineko numerua dira, baina gaur goizekoak honezian. Eta gastuak 6 milioi 702 mila euro. Hori dana gestionatzeko gizataldeik espalin bado, ez da aurrera atatzeik. Alde gueuki asmuak, baina hor espaldin badu atzian jende bat hori dana mugitzeko, gure akatz eta guzti, iruditzen zait akatzak ere onartuen behar ditugula eta baditugu, olakoetatik asko, baina iruditzen zait urtia dotore eraman digula. Orduan, eta jakina, eskerrak baitxa ere, herrixai, herritxarrai, urtia zaila izan da, eta udalak, adibide bezala esango dut, udalak antolatutako ekitaldixetan, izan kultura, izan kirol, izan edozein motatako ekitaldi, iruditzen zait, herritxarren aldetik oso jarrera egokixea ondala, eta etzakula eskuetatik jun, inolako ekitaldirik, eta hori hein handi baten herritxarren jarrera itxio ere bada. Hori esan da, aiatzen gea 2021 urtea, eta 2021 urtia azten dugu, ondo esateten, eguneko 7,5ko zorpetzen maila batekin. Aipatzen dut eta azten nahi gogorrenetik, ez, bumba, ostia. Hori, diputazioan ezautu noan teknikari bat, bere garaian, 2012 alde hartan, 2012an, eta arek asko behiratzen zion zorpetze mailai. Esaten zuen udal baten osasun ekonomikoan neurtzeko oso parametro egokixa zala, adierazle egokixa zala, eta arek fedea hundixa zion da ikasi nion ikari. Eta egiz esan, zorpetze tasa horrek erakustizu, pixkate udalan ze osasun, ez da. Hamarkada baten 2010an hasita, 10 urte 2011an hasita, eguneko 118ko zorpetzen maila batetik, aiatzen gea, 2020 amatxu eta eguneko 7,5 batea. Horren, iruditzen zait, urtia zigen duen, eguneko 11,9. Hori dira tokatzen dira numeruak, azken baten hemen iruditzen zait, eta balixua eman behar sakola iruditzen zait, aurreko bi legealdi xai, 2011 eta 2012 hor hartu zalako ardura hori, eta zorpetze tasa izugarri aura bajatzeko konpromisua hartu zen, eta aiatu geha gaur egun 7,5. Eta horrek erakusten dugu udalan osasun ekonomiku, ez da. 2021 urtean, gauzak aurreikusi bezala eraman da, eguneko 4,5ko zorpetzen maila batean aiatuko inarke. Aldiz, bizi dugun egoera kontuan hartuta, guk indeu eta gero sartuko ea hortan, guk indeun planteamendu ekonomikoan, aurrekusten dugu 600.000 euroko mailegu bat, gero azalduko dugu, horren atzian ze ikusten dugun, baina legiak ala eskatuta, enbiar da, hori aurrekusten badezu, aurrekusi behar dezu, hori erabilizkeo noa zirkua zen. Bueno, hori bere muturreaino eraman ezkeo, 600.000 euroko mailegu bat eskatu ezkeo, aiatuko inake, eguneko 12,7ko zorpetzen maila bateaino. Engoen duke, koronavirusa bezala, olatua, beruzkadi joanak edotak repunte bat eta gorutzazi, eta, baina, ez deu kontemplatzen guk, eguneko 12raino aiatzia, ez deulako kontemplatzen 600.000 euroko mailegu hori, ez da? Baina, aurreko espen inbiardanez, aipatu ere, enbiardala iruditzen zat. Hori esan da,
sartuko nahia 2021 planteamenduan, eta 7.950.000 euro, 7.950.655 euroko aurrekontu bat planteatzen ari gea, eta honen oinarri juridikoa da, horrekitz potolua dian niretzat, baina horren oinarri da diputazioak atasoan lehenengo estatuak atasoan lehenengo oinarri legala, eta gero diputazioak atasoan foru dagoa, gogoratzen zaten, baina udalak 2013-tikan goz obligauta hiru arau betetzea, batetikan aurrekontuaren egonkortasuna errespetatu behar da, bestetik finantza iraunkortasuna bermatu behar da, eta hirugarrenik gastu arau bat bete beharra dakau. Ezin deu nahi duen beste diru gaztau, udal bakoitzak bere sarreren eta bere realidadian araberako gastu mugabadak, ezta. Bueno, hiru arau horrek eten eindia, lehen orain arkian nahitaezko ziazenak, gaur egun eten dagatzen dira 2021 urteako, printzipioz. Ikusiko dugu egoera honek ze evoluzio dakan, ezta, baina 2021ako bintzat, etenda gehatzen da hori, eta defizit ahalmen bat ematen da. Defizit ahalmena da, lehen esan detena, lehenengo arau izango litzake aurrekontuaren egonkortasuna bermatu behar dela, eta horretan, modu azkarrien esan da, sarrerak, 1/7 kapituluetako sarrerak eta 1/7 kapituluetako gastuak orekatuta joan behar dira, eta emaitza positibo izan behar da. Bueno, hori eten da, lege hori, eta hor zorpetzeko aukeria ematen da. Hemen maixan batzuk egon zinaten orduan ere, eta entzun diazue lehenu ere, 2012ko egoera errepikatu etxentzaku guri. Hemen defizitian sartzen gea, eta aldundiak orduan ez bezala, araudixia zauan bezala zaualako noski, orduan ezin izan gendu nahi, baina gaur egun defizitian sartzeko aukera ematen dugu. Aurrekontua defizitian sekula ezilik onartu, baina bueno, egoera kontuan hartuta, beti ere fondo foralak sortutako galeran oinarrituta, ez da eose libre, muga batzuk badoz, baina bueno, muga horren barruan defizit ahalmena emateu, eta hori da udal danontzat, eta guretzat eta gu bezalako udalentzako aukera ona aurrea etxen segitzu alizateko, ez da. Eta horren, defizit ahalmen horrekin batea harremanetan ipintzet, etorkizuna arriskuan ipinik gabeko planteamendu bat. 6.000 euroko zehabat mailegu bat planteatuta ematen dugu zehabaten, abentura baten sartzea guazela, baina ez da hori gure asmua inondik inoa. Baina iruditzen zaku, mailegua izan likela erremintxa bat, aurrekontuai laguntzeko erremintxa bezala, eta aurrekontua erabili alizateko urtean ziat, ezta. Goratzen badegu, iaz ere, mai hontan, iazko udalbatza hontan, komentatzen genduen 213.000 euroko mailegu bat aurreikusten gendula, ez eskatzeko bokazioakin, ez eskatzeko asmuakin. Eta han irudikatzen bagenduen, irudikatzen genduen arrazoi bat itxio. 7 milioiko aurrekontu baten gehatzen dialako hainbat lerrotan diruak erabili gabe, gastatu gabe, eta batetik hori, eta bestetik normalian urtero errepikatzen den kontua da, sarrerak beti juten dira gastuak baino aurrero. Beti izaten dira hundixo sarrerak gastuak baino. Hori kontuan hartuta irudikatu genduen,
eta efektibamente ez du erabili behar izan mailegutza hori. Ez hori bakarrik, lehen esan deten bezala, 2020 urtea ere positiboan amaitzeko aurreikuspena du. Orduan horrek erakusten du, en fin, aurrekontu izan beharko litzake errealitatearen islada, eta aurrekontuak jaso beharko luke urtean zihar ingo deguna, baina askotan asmoak, hasierako asmoak eta urte hasierako asmoak urtean zihar garatzia zaila izaten da, gerta gotzen dialako gauzak eta aldaketak egoten dialako, ezta. Horren, sarreretan, 7.250.000 euro horietatik, portzentaji eta behiratzen badixau, lehenengo kapitulua zuzeneko zergak, bigarren kapitulua zeharkako zergak, eta hirugarren kapitulua tasak eta bestelako sarrerak, hiru kapitulu horiek dira pixkat udalak gestionatzen ditun, udalak kudeatzen ditun diru sarrerak, modu zuzenian kudeatzen ditunak. Hemen dira ibisak, etxien zehazta, zarrau, kontribuzioak, ez? Bai, ibisak, kontribuzioa, ibilgailuen zerga, en fin, holako kontuak, geho zeharkako zergetan egotea zerri honek, plusbaliak eta, bueno, holako zeak. Eta hirugarrenian tasetan egoten da, zeak, zangoet, basurak eta musika eskolako akademia kontuak, kiroldeixa eta udalak ematen dituen zerbitzuak, ezta? Zerbitzu baten truke pahatzen diazen diruak dira horrek. Horrek, hirurak ere, iazko proportzioan dikuaz, 16 inguruan, lehengua, 1 bigarrena eta 15 hirugarren kapitulua. Eta laugarren kapituluan dakau aurrekontuko desoreka handizena, logikamente, laugarren kapitulua dalako diru laguntzak, beste erakundietatik aiatzen zakuzen diru laguntzak, baina batez ere lehen esan dut, ja, 3 edo 4 aldiz esan dut, baina fondo forala hor jasotzen da, ezta? Horren, fondo forala iaz baino 308.000 euro gitxio jasoko deu, alde horretatik, iturri horretatik, eta horrek, aurrekontuan ere badaka bere reperkusioa, ezta? Zehatz esateko 7,4 gitxio jasoko dugu, iaz baino. Gero ondoren, beste diru sarrera batzuk dakauzi, zeigarren kapituluan dia aprobetxamendu urbanistikoak, hor hasi itxentzako aurrekontuan iaz baino 1,5 geixo eukiko dugu, 1.000 euro, herrixan eraikitzen hasi ez da itxa, eraikitzen hasiko dian, baina eraikitzeko prozesuan batu biharra eukiko duen etxe bizitza batzun diruak kontemplatu dialako. Eta gero, hor aurrekontuan beste kopuru bat, 50.000 eurokoa, hor, ez da apunte fiskal, ez da izendakan, baina azkenian, iaz gogoratzen bazate, erosigen duen itxasgaietarako lokala, eta ipini gendun urrengo aurten eta urrengo urtean patzeko 50.000 euro, eta diru hori katiauta gehiatu zen iazko urtean urrengo 2 urtetako aurrekontuetan erabiltzeko. Remanentetik hartutako dirua zen eta katiatuta gehiatu zen aurrekonturako. Eta gero azkenik, esan dizuten moduan, finantza pasibuetan edo maileguetan kontemplatzen dugu 600.000 euroko mailegu bat, iaz, esan delen ere, iaz ere aurrekusi genduen mailegu bat, 273.000 eurokoa, aurten handixo da, eta 600.000 euro horredi aurrekontuaren 8%, eta izango liak ez, iazko mailegu, balizko maileguaren portzentajia baino 1,5 ez da jatzen, 4,4 handixo, ez da.
Lehen esan dut ez eskatzeko bokazioa dela. 6.000 euro horrek batetik iaz aurrekusi eta eskatu ez genuen maileguak erakutsi zigun kantidade hori gertaulikela gastuetatik ez erabiltzia, eta bestetik gainerako kopurugan nolabait da hain zuzene aldundixak foru ogasunak ateatako dekretu horren bitxartez ematen dan aukeria baliatzia. Balizko gauzakin izketan etxi askotan alperrik izaten da, baina etorkizuna behira jartzen ganean hipotesi batzuk ere enbiar izaten dira, eta iruditzen zaku, gu ez ga ekonomistak, hori ere esan inbieu, iruditzen zaku Gipuzkoako ekonomisak obera eindoan bezala obera etxen jarraituko doala, eta irudikatzen dugu 6.000 euro horrek ez ditugula eskatu biharko. Hori da gure helburua bintzat. Ikusiko dugu urtia zela dijuan, eta 2008an ibiligean bezala urte osoan aurrekontuaren zaintzan, asteroko balantziak eta asteroko zeak itxen, 2008 batian ere berdina tokatzen zaku. Zaintza hori etxia, eta urtian ziar jungoia ikusten, ze jarraipen dakan honek, ezta? Hori esan da, sarrerak edo nundikan etorreko dian adiazitza, lehen ere esan dute, betikoa dia sarrerak, oso haitza da bestele izatia, espada olako diru laguntza bere ezin bat edo baldin datorrela, baina bestela dia gu gobernatzen ditugun zergak eta tasak eta horrek aldaketa gitxe ukitzen ditue. Fondo foralaian egoten da gora beria, eta ontan tokatu zaku berut, rekuperatzen da guruz datorren, eta gero bestia dia zea puntualak, ez da lehen esan detena, aprobetxamendu urbanistikoak, bai, tokatzen da etxiak etxia, eta horretikan etorrekoa diru bat, baina etxiak ere ez dia urtero etxen. Horreten tokatu dalako, baina... Eta, bai, esto sarreretan, gastuetan do, baina eragina daka sarreretako edo mintzat gastuak handitu izateko. Eta da, amortizazio plana. Amortizazioak, lehen esan deten bezala, zorpetze maila bajatzen ari geha, eta zorpetze maila bajatzeakin batea, iaz, 2008an mailegu bat kendu gendun, mailegu bat amatxu zan, ez kendu gendunez, amatxu intzan, eta horrean, dakaun zorra txikitzen ari da, eta horrean, amortizaziotan ere, iaz patu baldin bagendun, 273.000 euro, amortizazioak dira, etxeko hipotekan bezala, ez da, dirua bueltatzia, 2021 urtian izango dira 221.000 euro. 212.000 euro nolabait libratzen dugu gastu kontzeptu hortan, ez da. Hori sarrerai dagokizuenez, eta gastuetan